Kaixo lastan nagitu esplikako dut zelan egiten da hau jinpekue ze topado modu bat asko be hobi hau edana. Baina ez ezer kiztuko makabra, baina bueno, zozer lortu dut. Orduan, bueno, lehen izan dutxote moduen faltaia eta hemen eskumeko parte hau, ezta? Orduan, ingo dugune da Windows, Recently Closed Docs, eta hemen bar dutzet Layers Channel zer. Eta ortengo dozte hori eskumetara. Odantxe mobiduko dut ikusi daizu. Orduan, file, irekiko dut, beti open as layers, bale? Emoten dut zetor, eta hartuko dut ariketa. Eta gure dut hori euskaratu. Bueno, orduan, ibili beharrean lehen esan dut zutena hau borraten eta beste modu bat topa dut. Ia akordaten haze, bai bitu. Emongo dut zetu emeri, arkatz magikoari, bale? Baina arkatz magiko eukibar duzu bai selekzionata ondokoa. Orduan, aukeratuko dutena da hemen barruen, zati horian ingo dut klik. Ikusten duzu zelan aukeratu da ben hau, ingo dut klik onduen. Orduan, ja aukeratu dauz bi gauza. Ingo dut klik onduen beste bat, eta uste dut holan, hirugarrena. Orduan, ja dau, dana aukeratut. Bai, aukeratute dagoenean, Ctrl C, kopia. Orduan, joango nazun, kapa berri batera. Eta ingo dut hemen kapa berria. Ematen dut kapa berria, eta mungo dut okeiri. Bueno, importante hemen, transparenzi urtetea. Vale? Eta, bueno, tamaino honek mantenduko dugu zebide beste irudien dekogun tamaino berdin. Orduen, ok. Eta ikusten duzu hemen agertzen dara. Bai, kendu ingo dut begi hau, eta horan ikusten dut bakarrik pantalla honetan, edo pantalla ez, kapa horretan dauena. Eta ingo dut Ctrl V. Ikusten duzu, baina nik hemen dekot selekzionata guzti hau. Orduan, hemen gotzeto niri, eta ingo klik hemen. Eta ja kendu egiten jata selekzioa. Vale? Orduan, gure dutena da, ikusten duzu hemen gauza transparente horrek. Bueno, bat apaingotaz gauza transparenteak. Adibidez, honekin selekzionako dut, eta jango naz apurke. Bai? Adibidez, holantze. Selekziona dut hori, eta ingo dutena orain da, pintura kapa honegaz, hartu dut kolore hau. Bai? Baina bitu, iten badut doble klik hemen, aukeratu leket kolore diferenteak. Eta, bueno, igual egokiagoa izango litzake kolore hori, ez dakit. Mongotxoto niri. Ok. Eta ikusten duzu ipipen da dela naranja. Bueno, satarra geratzen da, baina gero konponduko dugu, Beste bat. Holantzik. Ai, ez dut ondoin, baina bueno. Holan. Pazientzia kutsu bategaz. Que eso no falte, Holantzik. Emoten dugu hemen, eta klik. Eta azkena, hemen txik, holan. Eta barriro egiten dut, baldeagaz, tapau. Zetako tapau dut, zen ikusten duzu ez dagoela ezer ez transparente. Transparente bakarra da, hau grisa. Bai? Orduen hori, arkatz magikoagaz, aukeratuko dut, transparente. Baina nik ez dut, ai ez dut ondoen ikusten duzu hori atzekoa. A ber, hola, barri bingo dut. Hau, eta selekzionatzen dut transparente. Baina nik ez gure transparente, nik gure dut hau barrukoa selekzionatea. Orduan lehen esan dugu moduen, select invert. Orduan lehen bakarriko aukeratute hori. Zer ingo dut guztie, kolore bardin egaz margoztu. Tak. Ikusten duzuako polite geratu dan? Bai? Baina, bueno, ez. Hori ez neban behar, bale? Osa, jarraitu dezala selekzionata. Ikusiko duzuen zelako gauza polite. Tool, Paint Tool, Blend. Bale? Importante. Euki behar duzuen ben, modo, Dissolve ipinidot. Zuker beraz badeko zu igual disolver zango da. Eta gero hemen gradiente ipinidot. Grad. Orduan behituen, klik iten dut hemen, ai, dama, ez, kasurik ez. Klik iten dut hemen, eta urten gozte marratxo batek. Zuzen bat, soltaten dut hor. Ikusten duzulako politein da ben, baina ingo dut beste modu batek, barri. Igual, proba, marra diferenteak. Ez, gehiegi egin dau. Horlan, ikusten duzu? Urteten da bela naranjita temen zurien? Precioso, nime dirazten hor. Bitu, honatxe. Eta niko egin, moten badotze begiari hemen, behitu zelako txulo. Perfecto. ¿Está? ¿No te parece? Bueno, orduan, oin bakarrik falta jakun, letra ikuntea, testue.
eta hori da errezena, orduan, aukenduko dut ikusteko hori bakarrik. Eta orduan, testu egiteko gogoratzen zara hemen emon bardotxegula. Orduan, hemen dekozu, tipo, tamainue, letran tamainue, eta importante kolore, bale? Kolore ipiniko dugu baltza. Ok? Eta orduan, nik hemen kliketan dut, eta hemen idatzi leiket. Kaixo, pospolinen. Ikusten duzu urtetzen da dela? Eta zer ipiniko txe pospolinek gehiago. Irribarren, egin. Ondo? Close. Egiten badutzutu lan, taka, taka. Urteten dau, ematen bezatuen eri, urteten dau. Mensaje, bai? Lo único esaten dozu, jo, bai, bena urteten da bemarra horrek. Baina ez daitez arduretu, ze hau grabetan dugunean, gorde egiten dugunean, desagertu egiten da. Bale, orduen, file, eta nik ipiniko dut save as. Zuk save egaz nahiko izango litzateke, bai? Baina nik ingo dut hau, originala borrau ez daiten. Bale? Orduen, bueno, save zen ipiniko dut. Pospolin. Pospolin. Bai? Eta hemen behan, ia, nora joan jatarratu ja. Emon dutxe seiberi, eta hemen lehen esan dugu moduen export. Bale? Save. Eta listo. Eta behitu ingo dugu froga. Ingotena da zarratu. Zabalduko du berriro, file. Open as layer, lehen esan dugu moduen. Eta zabalduko dut pospolin. Ikusten duzulako ondo? Bueno, balaztan txuzpeotu negaz, dana ulertuko duzule, bai? Bueno, edozin problema badekozu, mesedez galdetu. Eta zaitez ibili hor, investigaten edo denbora asko galtzen. Igual preguntetan doztezu eta minutu baten azaltzen dutzu. Bale? Benetan, sin ningún agobio. Bale? Muxu.